Iñaki Osagoikoetxea, ze moduz? Oso ondo. Ondo. Bakizu, honantzan entorrela, Zumaiarantzan entorrela, errepidean eta euria, eguraldi desatsegina, hotza. Eta pentsatzen entorren, Iñaki faltan bota behar du Miamiko negua. Oso ezberdina izango zen behintzat? Bai, oso ezberdina. Batez ere, euria bai izatezala han, tormenta ugari egotezean, baina eguraldi oso epela. Batez ere hemen Gabonetan deitzen duen da beti euria eta hotza, eta han pintzat eguraldi epela, batzutan euri pixka, baina hondartzara juteko giroa proposa. Begiratu dut ona iritsi nazenean, kotxean 8 gradu. Mugikorrean Miamiko temperatura 25. Eta pentsatu dut, urte eskuan horrela ibilita, ez da, ni galtza motxetan. Gaina, pixkat harritze zidan azan, honea behin edo beste negu bueltan etorri berri zen nunean, ez negan erropaik etortzeko. Egun pare bat lehenu, txaketa bat erostea, jertze lodi bat, baina guain badazkat erropa pilo bat. Bai. Eta bizimodua berabe oso ezberdina? Bai. Hemen Zumaian, Euskal Herrianetan? Bai. Nertza bai. Saiatzen ditzen hemengo bizimodu egiten, baina basan ezberdina zen. Eta handiagoa da, distantzia handiagoak, hemen herriko giro gehiago dago, han bakoitza independentio izaten da, bai, desberdina da. Han gainera, jokatu ere egunero jokatzen da, hemen, bueno, segun ze txapelketa dagoen, edo ze urteko ze sasoidan, ez dakit hemen beste gauza batzuk egiteko aukera gehiago daukasun. Zure afizioetarako, zure hobietarako... Bai, dudik gabe, han azkenean jokatzen genuen, asteazkenetik astelenera. Eta asteazken ostiral da larun batak jokatzen genuen goiz da gaba. Orduan etzekasun aukera asko ikan gauza asko egiteko, ez? Guazten ginen eguardiko ordu bitan, eta gabeko 12ak bueltan bukatzen genuen askotan. Orduan zan deskantzatu, horrengo egunako prestatu eta jokatzea. Hemen, bai, izaten diala momentu gor batzuk udara partian, zeba txapelketa asko juntatzen dira, baina 10-15 eguneko tarten izaten da sakon gogortasun hori, ez? Orduan urtien zihar baduzkazu denbora gauza egiteko, baina udaran kaina pixkat eman eta gorputzan negatu eta jokatzen disfrutatu. Esan didate ez dela oso arraroa, Iñaki adibidez, hemen kostaldean uretan topatzea. Bai, oso gustokoa dute, surfa eta kirol ezberdinak, ez? Asko gustatzea kirola, zestatik aparte, kirol ezberdin asko ditut, baina surfa egitea asko gustatzen zait, aukera daukadanean beti sartzen nahi zureta olatu batzuk hartu, lagunak ineon, naturarekin disfrutatzeko eta oso gogoko dut. Estiloa badaukazu, horrela ikusita, surfista estiloa badaukazu. Eta uretan? Bueno, estiloak ingatzen bagea asko zeu beto. Uretatik kanpo beto, hori da, estiloak ingatuko gea, baina, bueno, olatu batzuk hartu eta olatuen pixka joan, txorakeri batzukin, golpe batzuk hartu eta azkenean disfrutatu, ez? Da nire momentua ni gustoko deten zerbait egiteko eta naiz eta perfecto edo gaizki egin disfrutatzen saiatzen naiz eta goguakin bueltatzeko horrengoan bai. Beste hobietako bat edo gustu gozun beste gauzetako bat uste dut gitarra jotzea be badala. Bai, asko gustatu izan zain musika txikitatik. Estatu batutan aldein nitzanean gitarra jotzen hasi nitzan, poliki eta gaur da eguna, guaindikane aukera daukatenean etxian umei gabe eta emasteri gabe, beti zarata pixka ateratzen dutela eta hori ere bai beste deskonektatzeko beste modu bat, ez? Batez ere estatu batutan pasaritzaten hori. Estatu batutan frontoiko giruan egunero eta jende berdinak egotiaz, azkenean gustora pasatzen duen, ez? Baina aldaketa bat berri izaten duen eta ezagutu nituen lagun batzuk gitarra jotzen zuten eta baiekin elkartzen ditzen, gaba batzuk pasa, pixka deskonektatu eta hori azkenean oso positiboa zen, zestan emaitzak hobiak atatzeko, ez? Burua askoz ere argi honekan. Slashen gitarraren modelo berbera dekozula irakurri dut baiten? Oso fanatikoa naiz Slashena, bai amplifikadoria, gitarra danetik oso gustokoa dut, bere estiloa, musika bai bere diskotakoak asko gustatzen zait eta egia esan askotan joan izan naiz bai gustea eta hurrena etortzen badade segurazki joango naizela lagun batekin edo bakarrik askotan bezala. Gainera uste dut
frontoira bidean zoazenean ere, partidetara, hola, musika kainero eramatea gustuko duzu, apur bat partidan sartzeko eta giroan sartzeko, nola baita esatearen. Bai. Gainera gustatzea bakarrik jutia, askotan, nire musika jarri, nire roiuan ja kotxian sartzen izenetik konektatzen ez ja partiduakin, ja pentsatzen partiduakin juten naiz, musika harina gustatzea velozidade pixatekin, da azkenean nire konzentrazio bezala izaten da hori ez. Lasaitu, Lasaitu iten diz, jendeakin joan nian zai egon berdet, edo hitzeiten azte zaizu kaldezka, bestia, eta azkenean ez nervioso, baina ez naiz oso komodo sentitzen, kotxean partio baino lehenoko momentu horietan, nahi dut nire ritmoa mantendu eta musika entzuten. Orduan, posible da Iñakiren alboan semaforo batean tokatu ezkero, tipo bat ikustea, sarataka eta burua mugitzen eta holan, edo ez, hainbesterako ez? Hainbeste, ez igual saltoka bai, baina ez. A ber, musika entzuten bai, volumenean bai, segurazki, semaforo batea heltzen banaiz, normalian bajatu nire pixa volumena, esango bezein da, ez zoroa. Iñaki, eta momentu horretako motivazioaz aparte, hainbeste urteko ibilbidea eta gero, hainbeste irabazi eta gero, non gehiago topatzen duzu motivazio hori? Motivazioa niretza da eguneroko perfekzionatzeko modua, azkenean partido guztietan maila hon bat ematia, normalian neguan partido gutxi edukitzen dugu, lan guzti hori itia, bai gimnasioak entrenatzen, jateko azaitzen, gauza guzti horiek itituzuta, emaitzak, ez txapelketan, gehien bat partido bat da gero, naiz irabazi edo galdu, kriston partido jokatzen zuenean esatezula, ostra, hau naiz ni guain digan, naiz eta urtiak aurrera jun, argi do, emaitza beti besteko xoki bada, txapelketa irabazte zuenean, baina neure partidoa jokatu ezke hori da nire txapelik importantiena eta motivazioa azkenean. Hala ere uste dut, azken txapel handia esan badaiteke, ez dala hilabete batzuk izan da, Mexikon, okerrezpanago, lesio baten ostean gainera, nolabait hori zenioena, oraindik ere hemen nago esateko balio izan dizu, bai horrek? Bai, hori da, udaren ziar molestiakin ibili naiz ez, besoko minakin, ezin jokatu nire jokoa beti eskubiz jokatzi izan dela, ez nune abusatzen asko ez, bai izakientzat edo pare bat gauza egiten ditun, baina partido guztia errebezakin jokatzen, orduan nire bizitzan izan den armai potentienak ezin erabiltziak, azkenia, zailtasun bada ez, partiduan, errebezakin jokatzia ohituta nago ez, baina gehi abusatu berri zatia eta eskubi sartu eta bildurra, ez pelota botatzena, pelota sartzena askotan nekan ez, pelota eustiak ja mina ematezin, eta ikusten ditun ja gauzako oso zail ez, urron urtetako, eta azkenian soluzionatu zen, besoko mina juntzan, emaitza hon bat ateratzeko aukera izan duen, eta ikusten dut, urtean egoen digan, zaiatu gana izela gerra pixat ematen gaztiai. Garbi dagoena da Iñaki, gogoa behar dela, oraindik ere hori ilusio hori behar dela, garai baten, batez ere Miamin zeundenean, esango dugu nahiko bizimodu egonkorra zeneukalako, 7-8 hilabete behintzat toki berean, gero Euskal Herrira udan etorri, gitxi gora bera. Orain gehiago zabiz, orain Mexikora, orain Frantziara, orain... Eta, klaro, orain zuk ere ibilbide luze bat daukazu, famili bat, txikiak, hori dan ere uztartu egin behar da. Ja, ez zaude zu bakarrik eta frontoia eta pilota. Argido, ez, gauza asko dauden ere albuan, ez dela, guen dela urte batzu bezala ni bakar neola Miamin. Suertia dakat, etxian apoiatu iteiela, ikuste duela ilusioakin ikusten die, nire dedikazioa eta beti esaten die, bai, segi ez, beti ere denbora motx batzuk izatia ez, salidak eta 10-15 eguneko bidaietan beti apoiatzei. Batzutan joan izan naiz 2-3 hilabete eta apoio eukidet ez, eta orduan saiatzen naiz disfrutatzen. Naiz eta urte asko kanpoan izan, guain tokatzez ezkiten txapelketa ezberdina, leku ezberdinetan, jokatziakin. Ze geratzen da 16 urterekin Zumaitik Milanera joan zen gazte horretatik? Bueno, ez dakite, nik esan nuke mutil berdina, ez?
nire bizimodua egiten jarraitzen dut, ez? Bai, 16 urtekin egiten dituen ganberra da, gaur egun gutxi jo, ez nitulako egingo, ja heldu ozealako eta ez dituzu egiten gauza horiek, baina azkenean nik esango nuke nahiko antzera. Oso herrikoia izan naiz beti eta oso pozik Zumaian da Zumaiko jendiakin egotiaz. Horrela, zesta gehiegi ezagutu gabe, niri apur bat harrigarri egin zitzaidan Milan adibidez profesionaletarako plaza bat izatea. Eta Italian uste dut gainera toki gehiagotan ere jokatu izan dela. Napolesen bai jokatu izan da. Eta plaza oso berezia zen, ez? Jendeak bai erantzutezula, baina urte asko eta gero egunero gauza berdina ipintzen bazu jendea pixkat aspertu egiten da, ez? Baina naiz eta azkenengo urtiak ni jokatu nulaan, azkenengo 6-7 hilabetiak, jendea ikuste zen, ez? Ez egunero, Sebastian Ziar jendeak bere lana eta dauzka, baina asteburutan da, jendeak erantzun itezun, ez? Gustatu itezitzakon zesta eta jende asko hurbiltzen zen Armaileta. Argi dago itxizutela zozegatik, baina beste formato baten, segurazki oraindik funtzionatzen jarraituko zula. Kontua da, zesta edo jaialaia gehiago munduan oso ezaguna izan dela. Eta akaso, ez zailtasun gehiago, baina bitxia dela etxean kosta egiten dela eta beste herrialde batzutan sekulako arrakasta izan duela. Bai, batez ere 80-90ko hamarkadan, batez ere estatu batutan, jaialaia, zatezun bezala, kriston erantzuna eukitzezun, ez? Jende pila frontoietan 10.000 pertsona eguna junda, eguna etorri. Pentsatu egunero sartu berdian 10.000 pertsona, ez da, jende pila bada. Eta arrarua dana da, jaialai hitza, munduan ziar euskerako hitz gehien erabilidana izan dela jaialaia, ez da? Eta kanpuan gehiago apoiatu digute, etxian baino ez, hemen etxian azken finean, bai, asko esaten dugu, bai, jaialai hitza munduan ziar gehien erabilidana, badakize eta ez dakize, baina azkenean ez da ezer gehiago egiten, ez? Erabiltzen da modelo bezala, baina modelo bezala geratzen da. Bai, kuriosoa da hori. Milanera itzulita, eta 16 urteko gazte horrengana itzulita, Zumaitik 16 urterekin atera, ara joan, 6 hilabeterako, 6-7 hilabeterako, eta frontoiaz aparte, bizimodua 16 urterekin horrelako aldaketa batekin, ez dakit, beste norbaitekin zeundenan edo nola moldatzen zinen? Bai, beste bi euskaldunekin egon, Lekeiter baitekin, Izurekin eta Eneko Ugarterekin bizi nintzen Italian. Bai, ez nula gauza asko egitenan, zeba gaztian nintzen, kanpora juteko ere zailtasunan ezkan, eta berna diskoteka ezin nun sartu, gaztian nintzalako, baina enfokatuta neon frontoiakin, lasai bizi nintzen, dedikatu nintzen zestan jokatzera, emaitza honak eukin nituen, eta gero atera zitzaten aukera, estatu batuta salto egiteko Italiatik jarraian, eta ordundik guain dela urte batzuk arte, estatu batutan egon naiz. Hori da kontua, zu arazoaz 6-7 hilabete, probatzera, nolabait esatearren, eta sortzen daukera estatu batuetara joateko, Newportera, Rhode Island. Hori da. Zer topatzen dozuan, hori jabai izango dalako aldaketa ja? Bai, aldaketa oso handi, agoratzen naiz anekdota bezala, 17 urte inberri nituen eta Nova Yorkeko aeroportuan bakarri neon, ez nekin ez da nuntzan ere urrengo galdia, bai, Nova Yorken nekala eta joan behar nula Providencea. Eta esan ziat, autobus hori hartu berdezu, eta, ostra, gizon 2 metrokua, eta, bai, 20 €, eta, aquí, toque ir, ezta? Ja da, herri txiki batetik monstruo batea jutia, eta gero, bai, oso leku politxan Newport izan zen, herri txiki handi bat, kostakin, Zumaia bezala, baina Zumaia handian pixka. Garai hartan, inglesez eta? Ez horrez, ideikan ez. Eskolan ikasitako lauitzak, eta bakarrikan ikasi behar izan duen. Eta han zenbat denbora, 2 urte? Bertan jokatu nituen 2 temporada. 2 temporada. 87 eta 88. Eta gero Orlandora? 88an junitzen Orlandoa, eta Orlandon jokatu nituen 4 urte, eta 2002an junitzen Miamira.
Eta 2002-tikan 2015 Miami nintzen. Esan gauza bat, Walt Disney ezagutu zen duen? Bai. Merezi du? Bai. Bai? Ez nire gurasoen ikastola amaierako saria zen Orlandora joatea, baina oraindik ez diate. Ez diate ordaindu. Eta jakin nahi dut merezi duen edaz. Dudik gabe. Bai? Bai. Ni laizter jongo nahi, segurazki, nire zime alabakin, bai. Bale, eta iristen da Miami. Esan daigun ja, plaza garrantzitsuena edo garrantzitsuenetakoa. Etan ematen dituzu 13-14 urte. Ordurako oraindik ere jaialaia eta puntista izar bat zan edo ja apur bat jaitsita zegoen? Jaitsita zegoen, bai. Nei tokatu zitzaten, heldu nintzanetik 97an, bai ikustezala jendia frontoian, baina urtetik urtea, jeisten, Miami hasieran egun batzutan jende asko ikustezan, baina ikustezan dia bajatzen daizala. Nik uste jendeare bai aspertu iteala, zuri pintzen bai zute egunero adibide bezala Real Madrid, Barcelona edo txuleta zigalakin, azkenean aspertu itezea, ez? Bai. Gero berdura batzuk eguztua jatituzu. Hori ere hola zan, guk egunero jogatzen genuen, hasta azkenetik astelenera. Behatzi funtzio, bai jutezea egun bat, aste bat, urte bat, 2 urte, jendeare bai aspertu iten da, egunero gauza berdina ikusten, da nahiz eta jokalari berdinak ekarri eta aldatzen dituzula, baina nik uste horrex egintzula berakada handi ere bai. Eta zuek kaletik jenteak ezagutu eta? Gutxi, oso gutxi. Baina bai entzunda daukagula, hamarkada batzuk lehenago, bai benetako celebrityak zirela, nola baita esateko? Izarra, 70ko hamarkadan da, batez ere Miami, usten dut zeudela, ez da futbol amerikanoko ekipoik, ez da baloncestokoik, uste zesta zala hor kirolik potentenetako bat Miami. Hor, Iñaki, kontua da, hemen Euskal Herrian partida jokatzen da, ezagutzen dugun moduan, ez da? 35 iritsi eta irabazten duena, txapeldun. Han jokatzeko modua kiniela era da. Ez dauka zer ikusirik. Izatez, tanto bakarra jokatu eta igual gero egon zaitezke 6 begira, 7 begira. Dago oso apustuetara bideratuta. Bai, dan apostutara zen biderakuta. Pentsatu ginala 8 bikote eta zenbatuta batetik 8ra, ez? Orduan azte ziren bat eta bila, eta bila iseritzen zen 8en albuan. Eta inbertzien 7 tanto. Orduan, batak intzin joan da 7 jarraian iten bazitun, ez zinean berriro sartzen. Burukatu bertzen duen 2. eta 3. posturako. Eta hemen kontraz bada partido luziauak 15 dia, 2 partido eta zeinek irabazi 2 set, ez da? Lehenengua irabazizko eta 2. txapeldun, da empatin ezkeo, 3. garazu. Kinieletan jokatzea psikologikoki oso fuerte esan, egunero jokatzen duen, ez? Egunero jende berdinen kontra, txapelketa batzuk bai muntatzen ziala, baina egunero zeuden erritmo baten esatzen dela. Ostra, no haino, ez da? Aztenean faktori batea lanean jutia bezala zan. Fitxate zenun, jokatzen da zenean, pin, pam, pum, pum. Ez bazen irabazten 3 egunean, azkenean ez zeuden konfiatuta. Zuen soldatare horrekin lotuta zegoen? Gu genukan soldatak primak. Lehenengo 2. eta 3. postutan gatzen bazenean, premioa genuzkan. Eta gero aparte, 6 hilabeteko temporadan, lehenengo 2. eta 3. gatzen da, bai, aurrelarik ondena, atzelarik ondena, gehien irabaztezuna, banakakuak. Orduan, burua zekasun egunero bueltaka. Hemen kontraz, fizikoki gehiago da, ez? Zu jartzen zure ritmoa, jokatzen zuaz poliki-poliki, zu jartzen zu ni velocidad crucero esatetena, eta irabazi dezakezu edo galdu, baina ez dakaz ikusi berrik. Eta horrek kuadroan diozulako egunero persona berberen, puntista berberen kontra zan, gero hortik kanpora, suposatzen dut asko euskaldunak izan da, elkarrekin ere ibiliko zinetela, eta tentsio horrek eta harremanetan ez zuen eragiten? Bai, ote ziala, azkenean famili baten bezala egunero dazkazu katazkak, ez? Ne, baian egunero jokatzen duen pertsona berdinen aurka, eta partido bukatzen da gero elkarrekin jute zinean afaltzea. Orduan, egun batzutan, igual egun okerragoa zekasun, da tensio pixkate egongo zan, baina
Danetik, batzutan jaleuak, beste batzukin normal, hemen bezala, azkenean. Problema, esan duzu, egunero txuleta eta zigala jarri azkero azkenean nekatu. Baina gainera, jaialaia zen, kirol bakarra duela markada batzuk arte, eta gainera, apustu egin ahal izateko ere toki apurretako bat zen, edo aukera apurretako bat. Gero agertzen dira kirol gehiago, eta gainera apustuetarako beste abaniko zabal bat ere bai. Arazoa izan zen apustuari hainbeste garrantzi ematea, baina kirola bera ez lantzea edo sustraitzea, nolabait? Dana, nik usten dut, bai, apostuai, ez zuten, nik usten duten, behiak esnia ematezun egunero, azkenean esnia daten zioten ez, baina ez zeben ematen jaten behiari. Azkenean, zuk ez behizun jaten ematen, ez du esneik atatzen. Eta han ze pasatezan, esnia daten zuten, eta ez zuten alimentatzen ez kirola, eta ez zuten ez publizitateik egiten, sponsorik etzeon, dan apostutat izetorren. Arrobirik ere ez, ezta? Arrobirik ere ez. Bueno, egontzan momentu baten eskola batan, hemen egontzian eskola batzuk patrozinatuta estatu batutako enpresetatik, baina urte batetik besteak endu zuten, da orduan arrobidana landu gabe lagazuten. Orduan gehatu zian, pelota gutxioekin, frontoiak geizten egontzian, nik usten dut ez zutela ondo alimentatu behi hori. Zuk 2015 ustut izan zela azkenengo kanpaina denboraldian, etorri zinen hona Euskal Herrira, eta orain Daniako frontoian ere, antzeko zerbait gertatu da, itxi dute, eta hainbeste puntista etorriko dira, bueltan, ia zer topatzen duten. Zer topatuko dute? Bueno, nik usten dut frontoian gauza gutxi ez, bai badaola egongo dira txapelketa batzuk urtean zehar, baina azkenean bertan daudena jokatzen dute, Daniatik handatozen 2, 3, 4 edo 5 pelota izatatik jokatuko dituzte txapelketa horiek, eta beste danak behien bizi modua aurretatzeko beste zerbait bilatu berko. Asko jarraituko dute jokatzen afizionatu bezala, beste batzuk utziko dute, eta jokatzeko aukera dakatena profesional bezala, oso gustura geratu gehiago. Zuinaki, azken hamarkadetako izarrik handiena izan da, beste bide batzuk ere zabaldu dituzu, zuk nahi izan duzulako eta gainera zure estatusak horretarako aukera eman dizulako, baina adibidez, zuk sartu dituzu sponsorrak, kaskoan, zestan. Egin zenuen LOEF-entzako kanpaina bat ere bai aukeratu zintuzten horretarako. Esan nahi dut, zuk bai nahi izan duzula frontoitik kanpora ere bide berriak zabaldu zestarentzat. Bai, bide berriak eta apostulari beti naiz aldaketa txiki batzuk egiteko ez. Txorakeri bezala GoPro batekin jokatu nuen, ikusteko irudia, jendien pentsatzen noa, di hau ez, GoPro batekin, jendien pentsatzen, ostra. Nik esaten, nire buru ez nabil grabatzen, nahi ditut irudi batzu ikusi, bestiak aber nola ikusten dan, inventuak. Aurreko urtean rekorren proba egin duen genunean zesta karbonosko batekin, da nik usten dut bide hori erabili berdala, aldaketa bat erramientan, merkeago izateko, norberak konpontzeko aukera izateko, hortako inigo dabilan oso ona egiten. Orduan nik uste dut aldaketa horiek egiteko baten batek egin berdure bai, ez? Oso erraza da komodoki estatu batutan egon garen bezala, hilabetero soldata hartu eta kobratu lasai, edo hemen zaudela buruei buelta gehien bat iozu, denbora gehiago daukazu, suertez Red Bull sartu zen, komentatu nien proiektu bezala nola ikusten zuten behaiek errekorrana, baten bat egin behar du ez, apostu horiek, eta gero euki apoioa markagatik gan ez, azkenean inbertsioa da proiektu hori da aurratatzea, ninen gomen erdian, baina zean kamara asko, zeben Dani Pedroza lau mekanikokin, jende asko mugitu berri zantzen azkenean. Eta oso posik aldaketa guzti horiek egitetik ez, eta berre baten batek hartzen duen erreleboa eta gauza ezberdin batzuk egiteko kapasadane bai. Pedrozak bazegin ezer, honetaz? Bai, esautezun zesta ez, justu Carmelo Espeleta Dornako jefeak, beak zestan jokatzezun, eta Dani Pedrozak esan zin, nola ofizinantzekan zesta bat ez, eta motorgidari guztiei esateziela zertzan zestaura. Eta bestea, aipatu duguna, modelo izate hori,
Zelan sortu zen aukera hori, edo ez dakit, nola iristen da zu gana proposamen hori? Ni estatu batutan egon, eta behai deitu zidaten, dei baneukan eta mezu bat egin ez, eta nik emaztia esaten dira, segurazki lagun bat bazilatzen nahi zaitela. Buzoian edo, ez? Claro, hori da, bazilatzen nahi dela, eta esan, katxondeo zibiliko, eta Andrea esan zen, deitu zazu, asko jota, bazilego izango eta parre zibilikoa dana, baina ez bada. Eta esan, bueno, ez bada, deitu ingo dugu, ez? Deitu eta esan oso interesantia izan zala, ez? Bai, grabaketak beste mundu bat zan. Grabazio bitartez medio asko eskaten, jende asko moitze zuten, gaina bidua oso politxe gatu zan, ez? Gaina nahiko vintage izan da, oso gustora. Esan berri dozu, ia beste norbaitek lekuko hau hartzen duen, edo bideo honi segida ematen dion. Claro, zuri tokatu zaizu, nik uste, kirolaren inflexio puntu bat, aldaketa bat egiteko momentua, zure karreraren azken txampan esango dugu. Norantza jo behar du, zestak. Adibidez, badago, Frantziako eredua, ikuskizun baten parte bezala zesta sartzea. Badaude, Gernikan antolatzen diren, noizean antolatzen diren show moduko horrek. Norantza egin behar du, zestak? Nik uste, bai iparraldian da bai Gernikan egiten den formatua oso onak diabilak, eta nik uste dut modelo oso onak diala. Bat da, familiarki juteko igual gehiago, bestia da gaztio, festa, katxondeo gehiago. Eta nik uste dut horre material kontutan aldatu behar dela. Materialak nik uste aldaketa bat behar dula, porque azkenean zesta egiten dituztena jubilatzen nahi dira, atzetik ez dator relebo bat, materiala oso garesti dago gazte batek zesta bat erosteko. Orduan nik uste dut lortu behar dela zesta egoki bat gazte batek hartzeko, mundu guztiak aukera eukitzeko erosteko, orduan base bat iten da, eta base horrekin pelotai asko ateako eta txapelketak modelo horiek jarraituta, edo zein lekutan iraikeia, dazkazu Frantzikoa, Gernikakoa, Mexikon ebai funtzionatzen du, beste formato batzutan ebai. Orduan, nahi bi modelo horiek jarraitzen, ikusten diozu etorkizuna. Ikusten dut etorkizuna. Eta azkena, bukatzeko, eta goikoren etorkizuna, zertan egongo da edo? Non topatuko zaitu? Ez dakit. Zumaian, seguru. Zenba denbo jokatuko eten zestan, profesionalki, ez dakit. Zestan jokatuko etela profesionalki utzitak edo, segurazki, baiet. Noiz izango dan ere azken nolatu, ez dakit. Ikusiko dugu, urtez, eta emaitzak, gorputza nola da hon, baina Zumaian, seguru. Oso ondo. Mila esker, Iñaki. Zuhei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.